Ni Miren Artetxe naiz, Hendaiakoa, 25 urte ditut. Ikasketa aldetik Euskal Filologia egin nuen Gasteizen, eta gero kanpoan ibili naiz ikasten baita ere. Eta orain bertxotara itzulia, eta hasi nintzen bertxotan oso txikitan, ez dakit 9-10 bat urterekin, ikastolan Hendaian, eta etxean betidanik gustoko izan nuen, aitarekin eta aritzen ginelako, entxeatzen ginelako aritzen, eta geroztik beti segi izan dut, bertso eskolan hastapenean, gero utzi, eta orain erdi utzia dut bertso eskola historioa, baina segitzen dut bertxotan oraindik eta ikusiko. Ez dakit, ez dut sekula izan bertsolari bat gehiago maite nuena, hainitzez gehiago beste dozein baino ez dakit. Bat aipatzekotan Sarasua aipatuko nuke, Jon Sarasua. Txikitan ez nuen aski adinik apreziatzeko bere bertsoa eta bere jarrera bertsoikiko. Sobera gaztea egin nintzen, aurra oraindik, eta geroztik berriz entzunik eta irakurririk bere bertsoak eta bere pentsatzeko manera, bat aipatzekotan bere aipatuko nuke. Eta doinua hori da nire alde txarretako bat bertxotan, baituta initz, hori da bat. Eta da doinuak beti berdinak erabiltzen ditu dela. Naizta gehiago ikasi, naizta doinu berriak maitatu, gero beti kapazan naiz gero baserritxon kantatzeko zortziko hondian. Beraz, nire aire bat aipatzekotan aipatuko nuke haizea datorri parraldetik, beti bakarka doinu horrekin kantatzen dudalako, behin berria ikasi eta erabiltzen dudan horietako bat delako.